Bueno, gaur aurkezten dugu hemen Aldapako plaza elparke honetan garatuko dugun proiektuaren ezaugarri nagusienak. Ari gera, nolabait zaharberritze prozesu honetan, ari gera gure parkean zaharberritze prozesu honetan gure proposamenak aurkezten auzoetan partaidetza landuz, jakin nahi dugulako azken batean osokideen iritzia zein den. Eta kasunetan ere Aldapa zera etorri gera, bi asteko erakusketa hau martxan jarriz nolabait, jakin nahi dugulako zein den auzoaren iritzia gure proposamenari buruz. Alde horretatik, bueno, 4.300 metro karratuko plaza edo parke baten aurrean gaude, eta zaharberritze prozesua orokorra izango da, renovazioa orokorra izango da, 1.000.000 euro gorako aurrekontua zehaztuta dago, eta garatuko dugun nolabait parkearen eredua orain lantzen ari garen eredua da, zuzen ere nahi dugu belaunaldi ezberdinetako plaza edo parke bat izatea, belaunaldi guztiak plaza honetaz gozatzeko aukera edukitzeko, eta alde horretatik egon badago gune umeitzako gune bat, nagusitzeko egoteko, lasa egoteko beste gune bat, eta baita ere dago kirolaiteko beste gune bat. Nahi dugulako, lehen ezan duan moduan, plaza edo parke hau guztientzako izan dadila. Irisgarritasuna ere landuko dugu, nolabait mobilitate edo mugikortasun murriztuta duten pertsonei ere erantzun egoki bat emateko. Eta nik ere azpimarratu nahiko nuke ez dela Aldapa zen egiten edo bultzatzen dugun lehenengo ekimena, azpimarratu nahiko nuke alde horretatik saltziduko arrapala mekanikoa hor daudela, Aldapazeko osoari erantzun egoki bat emateko albortazeko bat egunea iratzeko aukera hori zabaltzeko momentuan. Eta obra honetan ere sartu dugu dugula Oiarretxe kaleko saneamenduaren obra. Jakin badakigu, azken batean 2008an bairatu egin genituen uholdeak nolabait ibaian egingo diren obrekin aurre egin behar dugula, baina udalaren aldetik ere gure egin beharrak egin behar ditugu, gure lanak, eta alde horretik saneamendua sartuko gara inbertsio potente bat eginez. Baina ez bakarrik hori, baita ere ari gara Aldundiarekin, Bizkaiko Aldundiarekin hitz egiten, eta negoziazioa nolabait oso urratuak daude, nahi dugulako Oiarretxe kalea, azken batean Aldundiko errepide hori, udalera pasatzea eta transferitzea. Eta horrela, bertan zatuko ginateke, azken batean errepide bat den hori, kale bat bihurtzeko nahian, eta atzegin hau baden espazio edo gune publiko bat antolatu nahian. Beraz, nik izango nuke aktuazio orokorra izango dela, bai plazan, bai Oiarretxen, bai saneamenduan, eta jarraitzen dugula alde horretatik, eta jarraitu egiten dugu beti partaidetza sustatu. Hau da, beste adibide bat, egin genuen garatu edo aldatu ditu parke guztietan, Malakatetik hasi ginen, gero jarraitu genuen Txabarritza Belaurre parkean, orain amaitu dugu Gernika Negurin, Gernika parkean, eta orain Aldapa zera gatoz. Ez bakarrik hori, 2008ko azaroan hemen egun ginen, Aldapa zen bertan, eta egun ginen osokideekin hauso-sauso programa horren barruan, eurekin zuzenean alkatea eta doaltalde gobernoa egun ginen, eta jarraituko gara egonez. Azken batean, nolabait hauso ordezkariekin ere egon gora, batzartuko gara, plaza honetaz hitz egiteko, eta beraz, jarraituko dugu partaidetza sustatzen, azken batean gure lan egiteko ezaugarri bat delako dudarik gabe. Bai, aipatu zu, plaza honetako zaharberritze lanak, Aldapa auzoa hobetzeko testu inguruan kokatu behar dugu. Bai, lehen izan duan moduan, ez gara bakarrik plaza departamentan sartuko, sartuko gara saneamenduan, sartuko gara Oiarretxe kalean ere eta ari gara horretarako ere Aldundiarekin negoziatzen, hor daude ere uraren obrak, azken batean Gobele ibaia egokitzeko eta Goldiak berriz ez gertatzeko, hor daude ere saltziduko akseso mekaniko horiek, eta beraz, nik uste eta Aldapa oso honetan ari gara hainbat ekimen eta horrek bultzatzen,
hobetzeko nahi eta helburu horrekin, eta legealdia amaitzerakoan ikusten dute aldapa guztiz aldatuta, auzoa guztiz aldatuta, gongo dut, gabe.